Buah, nola heltzen diozuen elkarri, Iker eta Oier. Saioko momenturik gogorrena, latzena, importantena, garrantzitsuena deitu nahi duzuen bezala, baina iritsi da. 4 lehiakide, 4 gutar, 4 lagun, eta gainera 4 mutil dauzkagu arriskuan. Momentu honetan bertan, zuetako batek, gutarrak saioari, aio esan beharko dio. Gaur, orain, ja. Hemen erabaki bat hartu beharra daukagu, bai? Zuek aukeratu dituzue, taldeko jatorrenak norri izango diren. Zuek izendatu dituzue kuadrilla nahiko etzen dituzketen hoiek. Eta erabaki drastiko hau, orain bai, hartu beharra daukagu. Iker, Oier, Alain, eta Argoitz, zutik mesedez. Ze zuek zarete, bueno, arriskuan edo zaudeten lauak, ez da? Oier, hau ja etzaigu horren beste gustatzen, Hau ja etzaigula horren beste gustatzen. Bueno, tokatzen bada. Baina pasa egin behar da. Alain eta Argoitz. Argoitz eta Alain. Eseri mesedez, hau ezazuen momentua. Zuek aurkira. Iker eta Oier, zuek mantendu zutik. Eta esango dizuet gainera, kuadrilla urdineko gainerako guztiek, gaur ez daukazula bat ere lanik. Kuadrilla arroxeko, jatorrena eta gainerako libratu zareten guztiak, izango duzuek gaur hitza, alegia, Argoitzek eta Alainek ez, gainerako 4ek bai. Gaur gauean zuena da hitza eta paren dauzkazue Iker eta Oier. Wow, eta gaur batek etxera joan behar du. Bai? Arbela bat izango duzue, bakoitzak? Eta arbel horretan idatzi behar duzue, 2 hauetatik zuek salbatuko zenuketena. Ulertuta? Bai. Arbelak ekarriko dizigute orain. Zuek salbatu nahi duzuen horren izena idatzi beharko duzue arbelan. Ez dago dudarik, ez da Janire? Vale. Aitor? Eskerrik asko, Aitor. Arbelak banatu, hori da. Iker eta Oier eta Ikerren artean bat aukeratu eta bat salbatu egin beharko duzue. Salbatu nahi dugunaren izena. Salbatu nahi duzuenaren izena. 10 segundu dauzkazue arbelean idazteko izen bat. Nor salbatu nahi duzuen, kasu honetan. Bai? Janire bai? Badaukagu izen bat. Leire oraindik ere ez dakit idazten edo pensatzen edo zertan ari den? Ez. Ez, zer da ez? Badut izena. Badaukazu izena. Enarak ere bai, eta Aitorrek ere bai. Beraz, Leire jarri zutik, zuk salbatu nahi duzu, Oier. Eskerrik asko Leire, eseri. Janire, jarri zutik, zuk salbatu nahi duzu, Oier. 2 puntu. Eskerrik asko Janire, esango dut. Enara, zutik. Zuk salbatu nahi duzu Iker. 2 eta 1. Pilotariaren eskuan dago pilota. Aitor, zuk salbatu nahi duzu. Nei emozio gustatzen zait. Iker, wow. Berdinketa. 2 eta 2. Igual, hobe horrela, ez da? Ze 4 eta huts, desenteko paloa izango litzateke. Eta paloa nork? Jatorrenak. Nor salbatu nahi duzu zuk 2 hauetatik, Janire? Bueno, Oier jarri dut. Eta mantendu egingo dugu. Beraz, Oier, egon zauden lekuan,
Eta Iker da torrela, ni gana. Konsegitu duzue, pensa, ni neroni ere nervioso gartzea. Zer moduz, gaude, Iker? Hombre, azkenien realitiko azken oskultzen. Osa, lehengoa kanporatzen, penien mote hoste, baina. Zu nola zentozen gaur, alegia, matematikak eta zer esaten zuten zure buruan? Gaur, hau libratuko da, edo hau joango da... A la puta calle. Pentsatzen zenuen, zuk, ja. Bai. Etzen nion zure buruari bat ere aukerarik ikusten. Esperantzi inoz ez da galtzen, ez? Baina nik ene basan... Ez dut ezukik nebe alde, ez? Kuadrillako lagunak hemen dauzkazu, zerbait esaneko bazenia, aprobetxatu orain. Ni kanpoan geratzen bana zen arrazoin bat izango dara, igual ez naz, igual taldekoa naz izen jatorrena, edo ez dut ondo konginatu, ez naz ondo... Talien antzabe ez dut, finea, ez dakit, danon hartin ez dago ezer pertsonalik. Da, azkenin joku eta bat amate hartu mirri zen dabe, eta, ne urtenaz, da, ganera empateta por los pelos, empati, justo, hemen empati egon da, justo. Horre, oier kriston tipo jatorra nik betzot merezu dola segiti bertan, da, nik kriston amestea dinote oierregaz, danak asoloko horri nez, oierregaz, betina horre kriston tipoa da, nik uste dute, nik gauza bat esan gotzatu oierreri. Neu kalera banoan, da zuk segiten batzun, zuk segiten batzun, merezidu amez jarraitzizuk. Mesedez, haunke zan neu haitxik egin, baina mesedez, izen digno honetaz. Merezidu hemen jarraitu, mesedez. Zuek aukera daukazu orain nahi izan ezkero Ikerri besarka da potolo-potolo bat emateko. No, tú no. Eman besarka da hundi bat. Justo ahora, joder. Justo ahora, venga. No, tranquilo, vale. Eskerrik asko, nago te he dicho. Chiquitina. Gainentzako guztiak eseri zuen lekuetan, mesedez. Hartu zuen lekua. No pasa nada. Zuko honek anime, Mio. Zu ikusko, zu urbinen dekotzen dara, segaz ardu detu, Ba, despeditu jaz, denbolari gabe gabiltza. Hau telebizioa da. Eseri zuek zuen lekuetan, Oier. Iker Ordorika, plazer bat izan da. Plato hau txigarra daukazu, eskerrik asko Iker.